It's a new dawn, it's a new day. Ooh. Breeze drifting on by, you know how I feel. Herrikiroa jaialdi izango dugu. Eta harregotzailek, neska izangoa, Miren, 3-4 atarrekin ingo, aurrena, eta gero eskolari. Aurrena bentak amango jo, zeak, harriak, txikoni. Ez da izan bat harrituen, 12 jaso aldu iztuitu dela. Xabier bolagi jardungoa eta bestea zeilendorotik. Eta gero harri jasotze dituen, hasikoa Xabier zutikakoa muztuko, kanardikoa zutika muztuko. Eta txikon hasikoa etzandako baina 2 metrokon. Eta txikone moztu berko etzandakoa 2 metrokoa, eta Xabierre moztu berko horrenat zutikakoa, kanardikoa, eta gero etzandakoa 2 metrokoa. Amestean egunako baten dira Ondatza horian egindako gazteluak Ez dituzte olatuek Bertako zeak eta gustatu zaio eta jendia pixkat biltzeko ere ondo da. Ondo beltza eta egualdi honekin hogeita bandik handa. Bueno, baina oso ondo nahiko ez, edik hemen aterpik ez da eta egualdi behar du. Eta atzo oso egualdi hori entzun, atzo hemen bizikiltazaleak eta izan genituen, eta gero sardo hastaketa eta jende asko bildu zen. Eta baina herriko bazkaria, herrikirolak eta gero herriko bazkariak hau, eta gero atxalden gorriti eta oiketorriko hie. Egualdi aprobetxatuz, 100 erba pasatzen du.